Prozesua oso bizia da, eta orduan ikasketa jarraian ari gerala esango nuke. Aldundiak parte hartzen du, Arantzazulabek ere bai, Telesforo Monzonek eta protagonista nagusiak 32 herritar dira, Gipuzkoako 32 herritar eta haiek egin behar duten lan nagusia. Orduan gure ikasketa da jarraia eta oso interesgarria ikusten dut hasierako prestaketa lanak nolako volumena eta garrantzia duen, ez? Orain jada 4 saio antolatu ditugu eta hau 2. saioan gaude. Saioa hasi aurreko lanketa oso sakona izan da, lankidetzan garatzen den proiektu bat da. Orduan Aldundiak kudeatzen du, baina baita ere Arantzazulab eta Telesforo Monzonek. Eta gero, Aldundian barruan ere nabarmentzekoa da zeharkako proiektu bat dela. Batetik, etorkizuna eraikizeko estrategiatik aterki zabalepean kokatzen den proiektu bat da. Bestalde, gaiari dagokionez dilema planteatzen den galdera nekazaritza eta klima uztartzen ditu. Beraz, Aldundiko nekazaritza departamentuari egingo zaizkio proposamen batzuk, idatziz erantzungo dituen proposamen batzuk, orduan badaude nekazaritza departamentuakoak, badago estrategia aterki handi hori, eta gero gaude gu gobernantzatik partaidetza, benetazko partaidetza eman dadin urratsak emateko. Orduan, departamentuen arteko lan zurrunbilo bat ere bada, ez? Herritarrengana iristeko 15.000 gutun bidali ditugu, katastroko datuak ere ogasunera ere konsultak egin ditugu, orduan izan da mugimendua askoko barne prozesu bat, eta gero beti ere begira, ja saioak hasten direnean, herritar hauek, nola entzuten duten, adituen begirada oso zabaletik, eta nola deliberatuko duten, eta bukaeran proposamenak egin, ezta? Orduan oso aberatsa izaten ari da, bai.